Potxolin zakuto, piperrak batuzu saltzeko, katiluzarrean irina, Katalin ipurdi zikine, tra-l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 a. Matxin, ikaragarri gustatzen zait margotzea. Baita neri ere. Ohartu zara zenbat kantu eta ipuinetan agertzen den nire izena? Bai, neska bai. Eta zeriak, ipuin pila batetan agertzen gara. Ez dago gu bezalakorik. Bai, hortan ere arrazoia duzu, baina ez zaitez arrotu, espantu zikin honi. Tira, ez jeloskortu, Matxin ere, aski ezaguna da, eta begira, begira. Matxin, txilintxin, olio beltzak errundin, moskun hartuta eramandin. Zeri traste hau? Ni zirikatzen? Begira, begira, bertze bat daukat. Matxin, txin, txin, erreka bete zurgin, tipula eta gatza, Matxin ipurdilatza. Errege eta sorgin, jantzik, lauzardin. Begira, nik ere badaki zirikatzen. Tira, margo dezagun ze ez dut asarratu nahi, Katalin. Bai, hortzadare erraldoi bat marraztutut. Ikaragarri gustatzen zaizkit. Gainera, baldakizu, hortzadarrak izen pila bat dituela? Niri, gehien gustatzen zaidana, Axeri askontzen edo Axeri boda da, nola ez. Ze izen polita. Eta ze arraroa azeriak tartean ere egotea, Mari Matraka. Nik Erromako zubi ezagutzen dut. Oh? Bai? Katja, zenbat kolore dauzka hortzadarrak? Ez dut gogoratzen. 7 kolore ditu. Lehenbizi, goi-goian, goria. Gero, laranja. Gero, horia, berdea, urdina. Eta indigo edo añil kolore urdinskaren ondotik, azkena, morea, nire kolore gogokoena! Ara! Ze hortzadar polita margotu duzun, Katja? Ideia badaukat. Zer iruditzen, kotoia itxasten badiogu beko aldean, lainoak egiteko. Arrunt ideia ona! Zer, Katja? Zer iruditzen? Gustatzen zaizu? Bai horixe! Bai polita hortzadarra! Matxin, etorri, musu bat merezi duzu. Zikin hori, baina zer ari zara? Ui. Barkatu, bihurri hutsa naiz. Baina ez dut asmo txarrez egin, broma bat izan da, bertzerik ez. Bakeak eginen ditugu. Tira. Baketxit eginen dugu? Baketxit! Eta orain, haserrea pasatzeko eta pixka lasaitzeko, zer iruditzen ipuin bat kontatzen badizut. Bai! Jakin nahi duzu zer gertatu zen bi lagunekin basoan hartzarekin? Ez, kontatu! Bi lagun basoan elkartu ziren. Aspaldi ez zutela elkar ikusten, eta bata bestea agurtzen hasi ziren. Zenbat denbora zu ikusi gabe, zer modu zaude, ondo tazu. Batean, haietako bat, ziztu bizian, zuaitzaren puntara igo zen. Eta bestea harrituta gelditu zen, baina zer gertatzen da? Zergatik doa zuaitzaren puntara? Atzekaldera begiratu zuen, eta han ikusi zuen hartza. Orduan, berehala, lurrera erori zen, eta hilarena egin zuen. Nonbait entzun zuen, hilarena egiten bazuen, hartzak ez zuela jango. Hartza poliki hurbildu, eta usaintzen hasi zen lehenengo hanketatik, eta belarriraino. Hilda zegoela pentsatu zuenez, basoan barrena sartu zen berriro ere. Orduan zuaitzean zegoen laguna, ziztu bizian jaitsi eta... Aizu! Hartzak zerbait esan dizu! Belarria nik ikusi dut! Zer esan dizu? Orduan besteak azkar pentsatut esan zion. Jakin nahi duzu zer esan didan?
Bai, kontatu. Arriskuan zaudenean, alde gizu, arriskuan uzten zaituztenen gandik. Hori bai erantzun bikaina! Hala da. Zure hortzadarra begiratuta, zerbait etorri zait gogora koloren inguruan. Aurrekoan eskolan badakizu zer ikasi genuen. Zer? Berde kolorea, berde hitza euskeraz, ez zela existitzen. Bai? Bai bitxia! Gure mendiak hain berdeak izan da, berde hitza ez existitzea. Nik berriz, badakit. Urdina adibidez, grisa errateko erabiltzen zela. Nire amatxirekin ikasi nuen nik. Pentsa, asto urdin baten historioa kontatu zidanean, ez nuen ulertzen, astoa nola izaten altzen urdina. Eta berak azaldu zidan, urdina grisari erraten zaiola. Eta aitatxe amatxiek ere ile urdina dutela. Orduan, ulertu nuen, asto urdin hori, asto zaharra zela. Bai xelebrea, Katxalin. Zenbat ikasten dudan zurekin. Ta kolorekin solasean, asmakizun bat etorri zait gogora. Asmatzen baduzu, sari bat emango dizut. Bai? Bai. Adi. Tripa ezurra. Zangoa berdea eta zapela gorria. Zer dela pentsi? Ezurra baldin badu, zangoa berdea eta zapela gorria, ezin da amarrubia izan. Orduan... Gerezia! Hori da, zu baizu! Ze azkarra zaren. Tori, saria. Gominolazko gerezia!